Arratsaldeon danoi, hasieri emango dixeu 2025ko urriko 9ko ezoiko osoko bilkuriai. Bilkura hontan dakau gai zerrendan punto bakarra eta da 2026ko ekitaldiko ordenantza fiskalen aldaketak. Inarrek azalduko digu aldaketak. Arratsaldeon danoi. Lehenik eta behin ordenantza fiskalak urtero mai hontan etortzea, garai hontan garrantzitsuak udalantzat, batez ere, gure aurrekontuan 25% inguru ordenantza honetan fijautako tasa zergak eta prezio publikoan bitartez jasotzen ditugulako. Eta azkenengo urtetan ohiko bihurtzen nahi da bezala, ez ohiko baten ekartze deu gai hau. Eta zergaitia, aurten egixe esan zaborren igoeran zai egon geha, barrenako mankomunidadean zifran zai egon geha, egia esan pixkat luzatu intzaigu, eta lehengo aste azkenean jaso genuen lehenengo zirriborroa zenbatean izango zen aurtengo kostua, eta hori egin ja ostegunean ogasun batzordea bildu ginen, 3 alderdiok, gure proposamena bertan aurkeztu genuen, eta bigarren batzorde bat intzan atzoko egunez, JPNU eta berden proposamenak edo komentaixoak gure proposamena gehitu eta gaur honea ekartzeko udalbatza honek onartzen baldin badu behintzat. Orduan, ordenantza fiskalan aurrengo puntutako garrantzitsuena izaten da igoera orokorra, urterokoa. Lehen urtean 2,6 bat izan zen, eta hau normalian abuztuko KPI-a kontutan hartuta, gida hori hartuta erabakitzen da. Aurtengo KPI-a abuztuan 2,7 baten jartzen du Espainiako bankuak, Eustaten 2,8 batea gehitzen du abuztuko KPI-a, baina egia da urrungo urteko aurreikuspenak nahiko onak diala, eta 2,9 ehuneko 2 puntu horietan aurreikusten ditu bai Europako bankuak eta baita Espainiako bankuak. Orduan, ariketa hau da pixkat aurreikuspen bat, edozer gauza gerta aldaiteke. Normalian, inflazioak 2,4, 2,5 inguru hortan ibili azkenen urtetan, baina pandemia garaian adibidez deflazio bat eman zan, eta orduan, aurreikuspen batzu dira, aurten adibidez lehengo aurreikuspenetik 0,2 puntu gainetik gabiltza guztu hontan, eta igoera honek egiten duna da, azkenean udalan erosmen ahalmena ere ez galtzia. Igoera hauek, familidanetan igoerak eman dian bezala eta erosketa zesta gero eta garezti duen bezala, udalan zerbitzuak erosteako orduan ere berdina gertatzezako. Ez da inon guztokua izaten, inoiz zergak eta tasak igo berri izatea, baina urtero gertatzen dena da, eta urten 2,5 batean fijatzia proposatu deu. Azken finean, naiztea ikuspegi oso ona dagoen urrengo urtean ez dela golako inflazio egongo, hala ere aurten azpitik gabiltz, eta abuztuko 2,7 hortatik beruo markatze dugu gure igoera. Igoera hau normalean ordenantza fiskalan dozen tasa eta zerga eta prezio publiko guztiengan eragina aukitze dute, baina badago bat nolabaiteko berezitasuna duena, eta hori zaborren tasa da. Zaborren tasa lehengo orain dela 2 urte Europako legedi baten ondorioz garai baten udalak zati bat beregan hartzezuan, hori ezin zala eta kostua herritar eta komertzio eta hor dauden tipologia ezberdinei zuzenean igorri behartzitzaiela atea zan, lehen urtean alain zan, eta gaizki ez manen dela bien, adibidez lehen urtean 14 bat igotziatuko zan, aurrek urtean 8 inguru bat, ez dakitu hain buruz nabil, eta aurten ez gabiltz zifra horietan, ez gara zifra horietan ibiliko. 901.785 euro dia mankomunidadiak udalai kostua pasadiona
zaborrak bildu eta tratamenduak egiteko, kale garbiketa ez da sartzen guzti honetan, eta honen igoera lehen urtetik konparatuta mankomunidadiantzat 3,363 izango litzateke, baina gurera ekarrita, azkenean inberduna zifra hori bidaltzen dian resibo guztien artean, ariketa matematiko eta imaginazio askokin zeruan gelditzia, bai sarrerak eta irteerak ekilibrauta geratzeko. Orduan, lehengo aste azkenean teknikariek zifra hau jakitean proposamen bat intziguten, proposamen hori gure alderditik oso urruti zaban proposamen bat zen, gurera eraman genuen, eta gure hori eraman genuen ogasun batzorde horreta. Eta, atzo beste alderdiei entzun da, doiketa bat egin genuen, eta doiketa horien ondoren aurtengo igoera 4,05ean geldituko litzateke herritartako komertzio guztientzat, hau da, igoera orokorra izango litzateke, baina batzuk igoera hortatik kanpola ditugu, igoera handiagoko bat sarriaz. Hor geldituko litzateke banketxeak, korreos eta azalera handiko dendak, hauei 10% igoera egingo diogula. Horretaz gain, gaur egun arte egon dira lau, esango nuke, ente o lau kontzeptu ez dianak egon zaborrak ordaintzen, zaborra ordaintzea zaiena tokatu, eta teknikariek beste herrietan begiratu da, eta ikusita beste herri guztietan ite dutela, hauek barneratzeko proposamen hain ziguen, zifra batzukin, hauek dira ikastetxeak, osasun zentrua eta adinekoen zentrua, hauek sartzea proposatu zeuten zifra batzukin. Orduan, atzo nik uste lan ariketa bat egin genula ogasun batzordean, ajustea altzan da ez hain handia egiteko, eta danon gustora gehatzeko, jake berrixak dian ez izateko zifra bat oso handia. Beraz, laburpen moduan, igoera orokorra azkenean izangoa KPIak ezartzen ditun 2,5ak, gehi puntu eta erdi gehixo, zaborrena. Behin zaborrak lagata, beste bi aldaketa aipagarri dazkau, bat ibilgailuen gaineko zergan, hau da, trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zergan, eta bestia etxeien gaineko zergan. Ibilgailuen gaineko zergan, obari bat geneukan gaur egun arte 100 elektrikoak dian kotxiei egiten zitzaiena, 185ko obari bat, eta denbora mugagabe batean. Behin erosita, urtero obari hori zeukaten. Kontutan hartuta azken aldian dozen diru laguntzak oso handia diala tipo ontako kotxiaien bideratuta, matrikulaziorik ez dutela ordaintzen, eta gaina IRPF-ean errenta aitorpenean bonifikazioak dazkela, iruditzen zitzaigun, nahiko laguntza badukatela. Horretaz gain baita iruditzen zaigu, badaukala jende bat, ingurugiroakin kontzientzia handia daukatela eta erosketa hori egiten dutela, hala ere iruditzen zaigu badaudela laguntza larri, eta beste pertsonak eroste duten jende mota, igual badala almen ekonomiko ertain altu eta altukoak. Orduan, iruditzen zaigu, almen hori daukan jendia, eta obari gehiago eskaintzia, pixkat kontradiktorioa zala. Bestalde, etxeien gainean, ibi bezala ezagutzen denan, gaur egun arte etxe gutzei errekargoa 150ko genukan jarrita. Hau bere garaian udal askotan, herri askotan jarri izan, pixkat utzak zeuden etxeak merkaturatzeko. Egisa da, ez teula inundik inoak jarraipen batin, garai hartatik honea, eragina izan zuen edo ez neurri honek, baina ikuste du aspaldi honetan, mutrikun gabezi bat badaola alkilerreko etxeiekin, eta utzak egon badaudela. Orduan, 150etik 175era igotze dugu errekargua, hori proposatzen dugu, eta zigor modu honetatik, errekarguaztik arazoei aurre egiteaz gain,
obari aldetik ganen nahi dugu egin. Hau da, proposatze dugu etxe hutzak alokabiden bizilagun programan bitartez alokairuan jartzen dituen pertsonei 189ko obari bat eskaintzia aurrenengo urtean. Modu hortan alde batetik errekarguak kenduko lukete, noski, etxe hutza izateaz kenduko litzatekela, eta horretaz gain beste guztiek ordaintzen dugun ibi horren 189ko obaria ere jasoko lukete. Modu bat, etxe horiek kanporatzeko eta alokabiden etxe bizilagun programak ere pixkate bermatzen du nolabaiteko abalista moduan itxegundako Eusko Jaurlaritzak alkilerrian jartzen dian etxe horiek. Askotan bildurrak egon aldialako eta ez dielako igual ez diela ordainduko, igual etxea aportuko jolako, eta alokabiden bizilagun programa honek emateu olako berme bat. Eta azkenik aldaketa esanguratsuenak, gero badaude departamento bakoitza, kirolak, garapenak, badauz turismoak, produktuak, zerbitzuak, aldaketa txiki batzuk kendu dira, beste batzuk jarri dira, horiek, doiketak dira, baina aldaketa esanguratsua bestia etxez-etxeko laguntzen tasa izango litzateke. Tasa honen normalean markatzeu gehienezko presio bat, eta gero bakoitzak bere ahalmenan arabera ordaintzeu tope hortatik berutz. Orduan, bada denbora bat Foru Aldundiarekin sinatu zala akordio bat, eta horra adostu zen gehieneko presio batzuk, eta hauek ordenantza fiskalean isladatu behar dira, hemendikan aurrea, presio horiek eta adostutako akordio hortan adostutako presio horiek erabiltzeko, ondo jartzeko. Ondorioz, etxeko laguntzaren gehienezko tasa 18,87 euro orduko astean zehar izango litzateke, eta 22,76 euro orduko astebukaeretan. Eta hori da pixkat proposatzen duguna. Gero, detailea junda, dokumentazioan ikusi ezue, kirolean gauza batzuk kendu india, kiroldegian, batzuk igoera bat dake, beste batzuk, bizitak idatuak, baina, horiek dira toke batzuk, zerbitzua pixka gareztitu dalako, o utzin dalako egitea, o coworkingeko presioare hilabetekoa baitzauan ordenantzan, olako gehikuntzak. Eta hori izango litzateke gure proposamena 2026ko ordenantza fiskaletako. Hemen, Jon, zehose gaitzeko? Atzaldeon. Gisa da, ogasun batzordean landu dela gaixa, eta hemen diala pauso batzuk, adostasunera aiatzeko, eta horrekin guneko posikan gelditzen gerala, baina behintzat nahiko hiru bat puntu behintzat aipatu ez gainetikan bada ere. Filosofia orokorrakin bat gatoz, hau da, igoera orokorra, kapaiakin, eta planteatzen dian zifrakin eta ados goz, uste gola izan behar dela, kostuak ere, urtero eguneratzen joan behar diala, kostu errealera, bestela urte batzutan espadia igoerak egoten, gero urrongo tokatuko da, golpian igoera zakarrauak edo gogorrauak etxia, eta hori ez da inontzako gustuko izaten, orduan, filosofiaz hori partekatzen dugu. Eta filosofia berdinek emaitxe ere, zaborren tasan inguruan gabiltzenean ere, gure alderdetxekan beti defendatu izan dugu urtero, zaborren tasaz kobratzen zana, izan behar zala, zaborren jasotziak zakan kostua berdintzeko beste. Hau da, horrezin gendula, udaletxearentzako urteretuk urtea defizit bat sortzen egon, azkenean hori dalako udalentzako galera bat, beste zerbitzu publikatan du ere egin aukiko deuna. Honen inguruan eztabaida luziko izan ditugu urte askotan, baina azkenean aurrek urtean Europako sententzia batek, derrigortasun ezarri zoan, eta gu horrekin posikoz. Esaten dugun bezala, guretzako zerbitzu horren kostua estali behar da, zerbitzu horrekin kobratzen dana. Ez irabazi udaletxeak, baina ez galdu ere. Orduan, horrekin ados goz. Zaborren inguruan, esan, badozela aldaketatxo batzuk, eta ondo ikusten ditugunak, bat da, etxe bizitza turistikoei esartzen zaien igoera hori, hau da hotel, pentsio edo alojamendu turistikoei ekiparatzen disuena, orain arte etxe bizitza normal batek beste ordaintzen zeuen zabortazia, eta guretzako puntu importante bada. Hau da, momentu honetan etxe bizitza egoria dakagun bezala lagun da, etxe bizitza biharrak eta kostaldeko horri bat izan da, egisa da,
etxe bizitza turistiko batek ematen duen errendimentu ekonomikoa dela eta ez dela, tentazio asko dagoela, dozen etxe bizitza apurrak, turismoa eta etxe bizitza turistikotara bideratzeko. Eta guk uste dugu, erraztasun horrek ere ezin diala danak izan, eta oztopo batzuk ere jarri beharko diala, edo behingoz igual, arautu beharko dugula, beste Donostian eta beste egin bat herritxan indan bezala, deban ere bai uste dut, mugatu eta baldintza batzu jarri, etxe bizitza turistikoak nun, noiz, nola eta zenbat ipini aldian. Bestela hau kontrolatu gabeko egoera bat aldi izan eta dozen etxe bizitza disponibilitate apurrak herriko gaztientzako, lehen etxe bizitza izateko bihar dauen pertsonentzako biharnean, danak turismoa bideratuko ditugu eta badakigu horrek zela kondorixo dakan, inguruko beste hiri batzuetan da bikusten ari geanak, ezta? Orduan gu horrekin guztiz ados goz. Gero egisa ere bai, atzoko batzordean, adostasun batzuta aiatu ginela, ez dira egizazan gauza handixak ere, baina igual filosofia kontua da, hasiera baten planteatu zen etxe bizitza, zaborren tasa etxe bizitza normalai 4,4 eta herriko denda eta komertzioa 5,5. Ez da kopuru diferentzia handixa, baina bai igual filosofia aldetikan, beti pentsatzen dugun, eta urtetan sarri olain izan dugu, beti igoera bat aplikatzen daunean, etxe bizitzai kopuru bat eta herriko denda edo negozioi beti kopuru handixagoa, portzentaia handixagoa aplikatu izan zakue. Hau beste herri batzutan igual badaka zentzua, industriak eta enpresa potentia dakaen herrixetan, gure herrixean daka sektore ekonomiko oso haula da, eta denda txikixak eta badakigu zela dozen, oso modu makalean, orduan ez izatea behintzat gain kostu bat, baizik eta danai berdin, igoera danentzako berdina izatea, da kostuaren igoeraren arabera, orduan horrekin ere ados goz. Eta gero bai do, Inarrek komentatu dana, hor baso zen kasu batzuk, aurten orain arte sekula ez duenak pagatu izan, diala interes sozialeko ekipamentuak, dala ambulatoixua, dala Zamielako zaharret negoitza, eta herriko ikastetxiak, eta hor goera bat aplikatzen zen, lehenengo aldi izango zen ordaintzen duena, eta neko fortia. Orduan, guk honekin zalantza genukan, eta lortu du behintzat erdibideko bat adostea, eta ziren planteatzen zanan erdixa kobratuko zakue, orduan, gu ere horrekin ontzat ematen dugu hori, akordiorako behintzat alegin hori. Gero, esan dutena, etxe bizitzana ibixa. Hemen gauza bat, lehen esan detenan ari txikan, logika guzti dakana, eta bada alokabideen bitxartez bizigune programa euran etxe bizitza alokairuan ematen duen pertsonai 189ko bari bat aplikatzia ibixan. Hau guztiz egokiz iruditzen zaku, eta uste, holako hortikan joan behar diala incentibatzeko eta jendia animatzeko etxe bizitza utzak dakaen pertsonei merkatu bat, eta gainera, kasu honetan, bestutako alokairura bideratzeko berrastasunak eman behar diala, orduan guk honekin filosofiakin guztiz bat ematen deu, gatoz, eta gero do, betiko kontua, oindal urte batzuk eruki genduen eztabaida, etxe bizitza utzei errekargoa ibixan. 150 zakauna, 175 pasatzia aplikatzen da. Gukonik ez etxik ez dixo izango eta alde boskatuko deu, bai izan, zalantzak sortzen dugu gauza badala, irutzen zakulako geixo dela titular baten bila, edo zer egin aixa dirazteko modu bat, benetan neurri eraginkor bat baino. 150 errekargoa ipin izanetikan ere, hasieran olako jartzen bat egon zen, ez te guzti neurri eraginkorra danik, ez te guzti neurri honekin inor animatu danikan bere etxe bizitza gutza alokairuan ematea. Uste du, ez te guzti, azterketa inbarko litzake. Ikusten duena da, etxe bizitzan arloak nahikoa garrantzi badakala, gure herrixan ere, eta lanketa sakon eta serio bat eskatzen doala. Ez ordenantza fiskaletan, baizik eta aruntzo. Zer da etxe bizitza hutza, hori ez dago garbi, zein konsideratu aldaun etxe bizitza hutz bat. Etxe bizitza hutz bat da inor bizitzana, etxe bizitza hutz bat da bigarren erresidentzia bat ere, etxe bizitza hutza da ruina egoeran dagoen etxe bizitza bat, etxe bizitza hutza da ordoz mila kasuistika, eta etxe bizitzan kontaketa bat etxeakoan ere ez dakago ados, ez dakigu, ze kriterio erabili behar dugun etxe bizitza hutz konsideratzeko. Hori bat, kriterioena bestia, zenbat etxe bizitza dakau, ez dakigu ere. Eta uste dugu mutrikuko kasuan nahiko biztanleria handi bat, orduan nahiko erraza izan daitekela banan hartu eta azterketa bat etxeko ze egoeratan dozen etxe bizitza horrek eta zen kasuistika dozen horren atzian. Benetan dian etxe bizitzak ordozenak morto horriza, utzikan, ez dagoelako euran jabiak alkilatu nahi, edo bakoitzan atzetikan ze historia dagoen ez, dozen
ez dakit, adineko pertsonak, igual residentzian dozen pertsonenak eta utzikan dozen etxe bizitzak, familiako arazoak dian egoera txarrian dozelako, dia horretikan alokairuan eman eta esperientzia txarrak eukiduenak eta nahi ez duenak alokairuan eman. Bueno, uste dugu hori azterketa bat merezi doala etxe bizitzen inguruan etxia. Esan duten bezala, etxe bizitza turistikoen inguruan ere pausoak eman beharko ditugu, beste herri batzuk eman duen bezala, mugatzen ez baldin bada udana libre da eta txanpinoiek bezala badakigu azkeneko urtetan dozela etxe bizitza turistikoak ugaritzen, eta horren nahi dauzan, etxe bizitza horrek alokairuan ez dozela, eta badakigu ze gabezia dakagun alokairuanak. Egisa da azken aldean etxe bizitzak ere ikitzen ari diala, baina danak libriak eta danak oso prezio garestixan. Eta, egisa zen, hortako galmenik ez dakan gaztientzako, edo gaztientzako, aukera haunderikan ez do herrixen. Eta hori esan da, azkeneko aipamen txiki bat, etxez-etxeko laguntzaren, tasan igoerakin, edo aplikatzen dena maksimoa, Foru Aldundiakin egin zen hitzarmen horren arabera maksimo aplikatzeakin ados goz, hori egin zen justo hitzarmen bat Foru Aldundiakin zerbitzu hobetzeko eta zabaltzeko asmoarekin, hobekuntza batzuk eskatzen zoan, horren truke diputazioak diru laguntzat ematen dugu, baina bezartzen dizu presioan tope bat edo maksimo bat. Hori ondo ematen dugu, baina egisa da, dala beste gai bat honek ere lanketa sakonagoa eskatzen duena. Azkeneko denboraldixan, badakigu kexak dozela eta ematen den zerbitzua ez dela munduko honena, ez? Erabiltzaien aldetikan, hor zerbitzu eskaintzen duen enpresiak, nik uste kudeak eta arzo dela, eta huraken jarri beharko dela, eta muga batzuk jarri beharko zakola, edo jarraipen batein, ze nik uste erabiltzaien partetik dagoela kejia, ez dagoela jarraikortasun bat, hau da, beharra dakan laguntzea juten dian pertsona bat, egun baten bat, urrengoan beste bat, urrengo aztien bat, urrengo ez dagoela, norpean etxe bizitzan sartzea da kanpoko bat, eta konfiantza giro hori, eta gertutasuna, eta ezagutzia, erabiltzaileen beharrak eta hori, uste dugu, azkeneko denpaldi izan hori pixkat okertzen dagoen zerbitzua, egoera badala, ez da motorko makarrekan, leku goiztonen ematen da, eta honek eskatzen doala laguntza, buelta bat, hausnarketa bat, zerbitzuan kalitatea ere bermatzeko. Eta, hori izan da, gainontzekoekin, dia tasak, arek, zerbitzuak, prezio publikoak, igotzen dianak, eguneratzen dianak, eta, orokorrian, beste guztiakin konformeagoz. Kaixo batzaldeon. Lehenengo, guk ez daukagu gauza handirik gehiago gehitzeko, zeia, bi saio hobetan, joan zan astean eta aste honetan egin dituen bi saio hobetan, nahiko debatitutxu dugu, nahiko genuke goreipatu pizkat debatia, interesgarria izan da, alderdi ezberdinak, ordenantza fiskalen eremu ezberdin batzuk aztertu ditugu, eta oso interesgarria dira. Hain zuzen ere, plenoa guretzako garrantzi handietako herriari begira eta herrian etorkizunari begira, ze hemen gauza izketan, zerbitzu publikoen kosto eta nurei buruz, neurri baten. Ze hemen gu bakarrik kosto alderdia aztertzen du, baina honek daka beste aldea. Udalak behar du zerbitzu horrek eskaintzea herritarrei, eta gure partetik gu herritar bezala behar dugu kontzientzia nahiko izan, honek kostu badakala eta hortaz kontziente izan da, nolabait parte hartu behar dugula kostu hortan, ez? Ikusten da, azken aldi hontan, azken urte hauetan, gizartean, pizkat nolabait modan ipintzen dela tasak edo zergak ordaintzea. Dago percepzio bat edatzen, orokorrian, tamalez, gaizki erabilia diala, herritan partetikan, eta ondo dagoela, ekiditzea, posible bada, ekiditu. Eta beraz, onelako mezuai aurre egiteko, onelako plenuak, pizkat gauza beretokian ipintzeko lagun txiki bat suposatzen dutela uste dugu, ez. Gaira sartuta, Inarrik apatu du, gure aurrekontuan 125 esan duzu, gutxi gora bera, inguru hortan. Mutriko aurrekontuan laurden bat, tasa eta zergetan jasoa dugu, ez? Egon zan debatia, azkenean guk Foru Aldundiko
ekarpena laguntzen digu gehien, gure herriak dakan perfila kontutan izan da. Ez dakagu olako industrialde oso potenteak lagun dezaketenak aurre kontu honi aurre egiten, ez? Beraz, hori puntu garrantzitsua da jakitzea, zen ordenantzetaz gabiltzanean, bere garrantzia badaukatela udalonentzako eta gure herriantzako, ez? KPIaren altzaketa ondo ikusten dugu, talde bezala ondo ikusten dugu, gure etxeetan kostua altzatu den bezala, udalean baita ere, kostuak altzatu india, beraz, igoera horrekin, eguneko bian bita, 2,2ko igoerarekin, konpartitzen dugu. Gero jungea sartzen, zaborren kontua pizkat gehitzeko nahiko debatitu duzuek beste bi alderdiok, eta guk zer gutxi gehiago aipatzeko. Konpartitzen dugu 4,0 bostoen hori nolabait konpartitzea da non herritar eta jonek aipatu duen herritar eta negozioen artean igoera berdina pairatzea. Gu bai aipatu ginen, ikastetxeak aipatu dira 3, oinadeko salbutxeta zeunden ikastetxeak, osasun zentroa, eguneko zentroa, ondo iruditzen hori ditu zaigu, azkenean indan alegina alderdien artean, egokitzeko, malgotzeko karga hori, baina guk, filosofia bezala, guk usten dugu bai, herritarra bezala, naiz eta ulertzen dugu zerbitzu sozial bat, nolabaiteko zerbitzu sozial bat betetzen dutela, baina bai parte izan behar eta malgutasun gehiago eskaintzen badiogu, edo eskaintzeko gai udala baldin bada ere, beraiek ere filosofiaz bai parte izatea defendatzen dugu. Beraz horrek sartzea zaborren kontuan ondo ikusten dugu, ez? Gero aipatu dira, dauden salbuespen batzuk gehiago ordainduko dutena. Honen atzean dauden azanagozketa da, almen kontua da, ez? Zerrak dakaten progresibotasuna ikusita, bai ondo ikusi dugu banketzea, korreoz eta salera hondiko negozioak apurtxo bat gehiago kontribuitzeko. Etxe hutzen kontuan, nahiko debate uki ginen, nik konpartitzen dut, etxe hutzen, nik barkatu guk, konpartitzen dugu hori etxe hutzen definizioan haindikan afinatzeko daukagula. Afinatzeko, baina esango nuke teknikoki afinatzeko. Nolan definitu zer den etxe hutz bat, ia gaigean erizpide zehatz tekniko batzuk ezartzeko. Ez da erraza esango. Jonek aipatu dugu, kausistika handiak daude, egia da, kausistika handiak daude, baina gu baita ere bestaldetekan esanten dugu, udala nolabait erizpide batzuk ipini behar ditu etxe utz bat zer izan daiteken identifikatzeko. Ze bestela, kausisteko horietan, igual oso gaitza izango litzake udaleku teknikoentzako zehaztasun batez bai zaborrak edo bai ibia egokitzeko. Beraz, debate horren aldekoa gara, baina nik uste dut izan daitekela debate tekniko bat. Nolan lortu dezakegun etxe utzen definizio zehatz bat. Honi lotuta da, ibian kontua, 50-tik 75, bai, behar bada, jonek esan duen bezala, igual ez du lortu fruitu handirikan, gukala ere, ez du momentuz behintzat, ez du gaizki ikusten, ibian, 189an, obari bezala eskaintzea, alokabidera, bideratu eskero, norberan etxe bizitza, pizgarri bat bezala, hau bai, nahi dugu sinistu pizgarri bat bilakatu daitekela. Osea, 2 pizgarri, teorikoki. Ikusiko duzen nolako honeik bidea debatea sortzen dut bai gabe, debatea sortzen du herritarren artean, ikusiko duzen nolako ibilbidea dakan.
honi, trakzio mekanikoan kontuan, bai, egon zan debate bat ibilgailu elektrikoan inguruan, guk alderdi bezala defendatzen dugu ibilgailu elektrikoak sustatzea eta honen edapena nolabait laguntzea, baina bai konpartitzen dugu nahiko laguntza jasotzen dutela eta nahi egia esan udalak edo gobernuak, administrazioak nahi duen helburuak, hau da, ibilgailu elektriko gehiago egotea, nolabait, behar bada, nahi izango genukeen baino mantsoago, baina badoa bere bidea egiten. Behar bada, iritsi da momentua, udalak, nolabait, bere esfortzua, malgutzen jutia, batetik, beste administrazioak esfortzu egiten oraindik daude eta jendia bete behar ezinbestekotasunez batzuk badaude salto egiten elektrikora, kotxe berri bat pentsatzen duten heinean. Ez dugu gaizki ikusten mugatzean nolabait urte batzutara hobariak, unekoen hobariak mugatzea. Eta bai, aipatu etxeko laguntzen inguruan, aipatu da prezio maksimoa, hau da adibide bat, zergetan ere, progresibotaz, hau zer da, tasa edo zer? Tasa. Batatzen da, progresibotasun bat bilatzeko esfortzu egiten dela. Prezio maksimoa ezartzen da momentuan, horrek izan hortikan bera herritarren ahalmenen arabera ezartzen diala tasa hauek. Eta honekin bezala, ordenantza fiskal honek jasotzen dituen hainbat esparruekin batera. Egin da teknikoki, udal teknikariek egin dute lan handi bat, pizkat ez honekin, baizik eta orokorrean, alden eta kausistika zabalen kubritzea, pizkat zintzotasuna eta progresibotasuna gure ikuspuntutik amintzat bilatzeko. Beraz, hau esan da, gure babesa ordenantzai eta ikusiko dugu, nola doan. Bai, bozketa joan aurretik nik pare bat gauza badakate esateko entzundetenakin. Batetik errekarguena, igual 50ko errekarguakin ez gea etxe askota aiau da, 75akin ere igual ez gea aiauko, baina gitxienez lortzen badeu piso bakarra alokairuan jartzia, horixe geixo. Eta igual jendia kontzientzia hori hartzia, etxe bizitza gutzu badakala, eta horretxio ordaintzen doala geixo ere. Gero, aurreko hirigintza batzordian esan genuen bezala etxe bizitza turistikoen aldaketa puntuala hurrengo plenoa ekarriko dugu, ohiko plenoa, eta horrekin hasiko gea erregulatzen. Zaborren igoera hau izan da lehenengo pasua, baina ohiko plenotikan pasatzen deunean, horrekin hirigintza batzordian hasi beharko gehala, gai horri heldu beharko diseu, da hasiko gea erregulatzen aldaketa puntual hori onartuta gero. Gero aurrekontuekin, gaur ordenantza fiskalak onartuko ditugu eta aurrekontuekin, 2026ko aurrekontuekin hasiko gea datorren astean. Eta 2026ra beira, hirigintzatik bai dakaula buruan, helburu bat izango da etxe bizitza plana etxia, eta hor etxe bizitza utzen azterketa sartuko da, eta hor egingo dugu, zer konsideratzen den etxe bizitza utza, eta zenbat dakauzen, eta hori dana, orduan hori ere joango gara regulatzen. Eta gero etxez-etxeko laguntzen zerbitzua, hausnarketa horrekin hilabetetan gabiltz, ez da gai bat plenoan azaltzeko, baina Uztaileko ongizate batzordian bai agertu genduzela zerbitzuan arazoak zozela, eta zerbitzu ematen doan enpresiakin gabiltz bilerak etxen, hitzarmen bat sinatuko deu laste, zerbitzu ematen duen langileen lan baldintzak hobetzeko, eta horrekin lotuta ere 2019an aintzan barne araudixa ere eguneratu biharko da, eta horrekin gabiltz, eta datorren astean, 20ko astean eukiko dugu ongizateko batzordia, eta gai honekin jarraitzuko dugu. Horretxek nik.
Beste bat ematek? Pixkat hortik zijoan, dakat gauzatxo bat, igual, aste hondan neko garbi gelditu da, mai gainean jartze ganean, da lanean jartze ganean, danok batea, azkenean lortzeitugula gauzak ondo ateatzia, eta nahi eta aprobetxatu hori, aurrekontua datozela kontutan hartu, eta beraztegan danon artean pixkat, bakoitza bere aportazioak ematen. Eta horretaz aparte gaur hau onartzen bali bada ere bai urteroko ez gertatzeko bi artean aurre 365 egun gelditzea aurrengoko ordenantza plenoako, ordenantza fiskaletako. Pixkate danok, danok dalako gauza bat, azkenean badozela gauza pilua eskua altzaiena sartu, izan obari moduan, izan definizio moduan, eta azkenean gero eta begi geixo olako dokumento askotan teknikua danan jarrita, gauza politxak ateatzea gala. Listo orduan, danok? Bai, bueno, bozketa jungo geha. 2026ko ekitaldiko ordenantza fiskalen aldaketen aldeko bozkak. Aho batez onartuta. Eta, erregu galderaik ez dakaunez, gaurko plenua amaitxutzat emango dugu. Eskerrik asko danoi horregotiarren.